Zer da euskera niretzat? Ba, niretzat euskera kultura da. Niretzat euskera Euskal Herriko altxorrik preziatuena da. Euskara niretzako da hizkuntza oso polit bat. Hola. Bueno, niretzako euskara da familia, lagunak, kultura eta bizitza. Bueno, euskera niretzat izan zen hasieran erronka bat, bezala. Ba, ni orain dela 7 bat urte etorri nintzen hona Pakistanetik, eta ikusi naben zelan guztiek hitz egiten dabi euskaraz, erderaz be bai, baina euskaraz be bai, eta horregatik euregaz harremantzeko, relazionatzeko hobeto. Ezin da ulertu Euskal Herria eta bertako kultura euskararik gabe. Niretzat euskera hizkuntza berezia da, gurea da, nire familiaren hizkuntza da, nire umeak euskaldunak dira, horregaitik nik ere bai euskeraz hitz egin nahi dut. Herrian jaio, nire ama hizkuntza gaztelania da, eta bai nire ikasketa guztiak erderaz egin nituen, eta bai nire lagunak, bai nire familia euskalduna izan da betidanik, ez? Eta gaur egun bai esan ahal dut oso harro sentitzen naizela, ze ekinaren ekinez lortu izan dut euskaldun bizitza. Niretzako euskara hizkuntza berri bat izan da, eta asko lagundu eta lagunekin relazionatzeko eta eskolan ere klaseagaz ulertzeko eta hola. Para mí el euskera es un idioma singular y el idioma de mis dos hijas, de mi novia también. Niretzako euskal kultura integratzeko euskara erraminta ezinbestekoa da. Euskaraz. Ulertuz. Solastuz. Kantatuz. Amestuz. Erraztuz. Alkarri. Lagunduz. Durango. Inertzia. Apurtu ditzagun. Animatu Euskaraldian parte hartzera eta bizi euskaraz. Animatu Euskaraldia parte hartzera Epa kuadrilla. Hitz egin euskeraz. Euskeraz hitz egiten ez badugu, euskeraz galduko dugu. Eta euskera hori ez dau merezi. Emon izena Euskaraldia. Hitz egin euskeraz. Bueno, animatu danok, aho bizi edo belarri prest izatea. Animatu, uste duzuna baino errazagoa da. Animatu eta parte hartu. Ba, animatu eta emon izena Euskaraldian. Animatzen zaituzte, euskera ikasten, euskal kultura bizitzen, eta justu oin euskaraldian, ez da? Bai belarri prest moduen edo aho bizi moduen. Animo eta aurrera. Animatu parte hartzen euskaraldian, onena da praktikatzea eta merezi. Eta badakizu, hurbildu zaitez euskararen.